Eguzkiz jantzi zan, Asaba zarren jantzi zan, Asaba zarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheratu zan, mugak berriro zabaliz. Ez dala bereiztu behar guztiz gerra eta bakea. Gerraren erdian edo bonbaketa baten erdian bizitza dagoela, edertasuna dagoela, gai garela elkar laguntzeko, eta baditugu testimonioak nola adibidez bando batetakoak beste bati bizitza salbatzen dion. Horri deitzen diogu berradiskidetze haziak, ezta? Nola suntsiketaren erdian bizitza eta elkar laguntza badagoen. Eta alderantziz, itxurazko bakearen erdian ikusten dugu nola eguneroko bizitzan hainbeste indarkeria ere ematen dan, espazio mikroagoetan. Pena sentitze bala hain jente ona ikusita, harik, erreketeak goikoak hain ona ikusita, eurek zelan bombardio ben Gernika. Bulerrian pistolia ipini, ametraileu, edo amartileu pistolia, eta ni inoiz hil zorian sentidu banaz, orduantxe sentidu noan gure aita hil da. Zorionez, momentuatan, euren kapitana edo komandantea etorri, jo pistola gainean besteari, da kanpora agindu eban, esanez, holako gozu bat egite gezilea gizona hil. Eta gure aiteri esan zan, bera be agoa isilik egiten ikasi dagiala. Ta lehen ikusi gabeko zuhaitz berriz bat zegoen erdian. Zuhaitz berri bat zegoan, erdian guzien burun, haren gerizak, herri baratzak, ezin hilkor egin ditun. Ordutik asko ikasi dugula, elkarkidetasunean, ze gu ondo hartuak izan ginen, herri guztietan joaten ginen, herri guztietan gure umetxoak, gure nagusiak, bai Hego Amerikan, bai Europan, toki guztietan joaten ginen tokian, da behar bada gure jaurlaritzaren eraginez, edo haurek ere elkarkidea ziralako, ondo baino hobeto hartuak izan ginen. Orduan sarriten esaten danean, zer daukazue zuek euskaldunok, beste apaino gehiago, zuen elkarkidetasuna agiriago ikusten data, nik sarriten esaten deutsiet, guk erakutsi ona daukagu gure atxineko, gure gudaosteko, jentea zelan hartua izan zan, herri askotan eta beti besoa zabalik. Eta guk ere herri bezala hori egiten dugu, egin behar dugu, etorkinei besoa zabaldu, geure erakutsiak emon, baina baita ere haurekandik hartu, ze ikasi asko daukagu kanpotik etorten diranengandik. Nosotros hemos pasado unos años que nos han mermado la vida de los chavales y yo no he aprovechado mucho de los chavales, de mi chaval, porque teníamos 4 años de guerra, luego vino la guerra europea también, con bastante hambre, el año 41 fue también tremendo. Yo les diría pues eso, que sobre todo que tiene que haber paz, porque si con guerras y esto pues no hay felicidad. Nire Tabor mendi, nire baratz zaharraren antzalda. Nire baratz zaharren antzaldan, egi mami bihur dadin, lehenaren muinak aldatu bezan, baratz zaharra baratz berri. Ordun eguzkiz jantzi zan, Asaba zaharren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz.